Guk urtetan parte hartu dugu piratetan, bai turnoak iten, bai laguntzen gauza ezberdinetan, jolasetan edo kontu ezberdinetan, da lehengo urtean hori kofradien sorreran kontuarekin ez, Aldezarreko kuadria ezberdin batzuk hasi ginen hitz egiten, guk sortuko genuen ez, pixkat broma moduan, baina bueno, pixkanaka tanteatzen jendia, preste egongo zen edo ez, nola ikusten zuen, eta horrela iraila bukaera urria ziran edo, hasi ginen hitz egiten pixka serioago sortzeko aukerarik geneukan edo ez, eta ikusita piratetan ez, kofradia bakoitzak duen minimo horiek bete genitazkela eta jendea ilusioakin dagoekin zegoela, aurrera jotzea ez, erabaki genuen. Gure kofradiaren izena bi izenetatik dator. Lehenengoa bizipoza, gure kuadriak edo gure inguruneak Aldezarrean bere egiten duen lema bai da, eta bestea kale lagunak, Aldezarreko hokei taldea. Orduan, bi izen horiek elkartuta sortu zen kale poza. Beste kofradia batzuek tatik ezberdintzen gaituena edo, ezkenak gure baloreak egiten ditugu, piraten baloreak berak gure egiten ditugu ez. Piraten lan egiteko moduak, auzolanean lan egiteko modu hori, eta euskaldun parte hartzaile eta parekide horrek gure egiten dugu, eta guzti hori nahi dugu guk ere landu eta Aldezarrean pixkat hori transmititu edo. Gure kofradiak aurten aukeratu duen kolorea arroxa fuksia izan da, eta zenbait eztabaidan ondoren eta kolore hori aukeratu dugu batez ere postasuna, jaigiroa eta horrelako beste zenbait hitzekin edo lotzen dugulako. Kofradiatik egindako programan lehenengo dakagu pretxupina zontzeko bat, larun batean izango dena, ondoren asteartean kale lagunak hokei taldeak hokei tailerra egingo du umeentzat goizean, ostegunean playback lehiaketa bat egingo dugu, arratsalde partean, eta azkenik larun bat goizean ere bizikrosa antolatu dugu, cross bat Urbuleko mendian zehar. Berez kofradia bera, egia da, Aldezarreko kuadria batzuen artean osatzen duguela, baina irekia dela guztiz, jende guztiak parte hartu dezan, eta edonork gustatzen baldin bazaio gure gitaragoa, gure lan egiteko modua edo, irekita dagoela.